isilarazi nahi izan gintuzten. Eta herri honek berriro ere erantzuna ematen jakin zuen. Duela 15 urte milaka lagunek zuen aurrezkien zati bat emantzenuten, edabide konprometitu eta independenteek bizirik iraun zezaten. Duela 15 urte sortu zen Gara. Auzolan itzela izan zen ahotsa itzuli ziguna, herri txiki baina helburu handikoa garela agerian jarri zuena. Urte hauetan guztietan zor dizuegun erantzunkizunak gidatuta, bidegabekeriak salatu ditugu, boterea zelatatu eta egia ezerosoak argitara ekarri. Egokitu eta eraldatu egin gara. Eta beti somatu dugu zuen bultzada. Izan ere, zuen konpromisoak berbere izaten jarraitzen du, eta guk ere geureari eusten diogu. Horrexek desberdintzen gaitu gainerakoengandik. Ez gara korporazio handiek sostengatzen dituzten hoietakoak, ez akziodunen artean bankuak dituztenetakoak. Zeuok zarete gure aberastasuna, egunez egun eusten gaituen komunitatea. Krisi garai honetan, kioskoetako salmentak behera eta interneteko bisitak gora doazela, aipatutako konpromisoa berritzea oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Zuen babesa izaten jarraitu nahi dugu, eta gure gureak diren komunikabideak edukitzea beharrezkoa dela berretsi. Hay un montón de cosas en las que somos la referencia para saber qué es lo que ha ocurrido. Somos donde miran el resto de periódicos y lo hacemos desde la independencia. Pero políticamente este periódico, este medio de comunicación tiene que ser capaz de dar el cambio político necesario para conseguir ser soberanos. No va a ser nada fácil, es muy complicado, sinceramente. Estamos jodidos. Nuestra viabilidad está en entredicho. Hemos puesto toda la carne en el asador por la cuestión de las arpidetas. No tenemos la oportunidad a menudo de daros las gracias, pero hoy gran parte del mensaje que os queremos transmitir es que es muy importante no solo el hecho de comprar diariamente o semanalmente o una vez o cuando haga falta, sino realmente el compromiso con el saber que este país necesita medios de comunicación independientes, profesionales y políticos. Proiektu hau norgehiagoka baten mende bizi da, boteretsuen eta gizarte justuago eta libreagoaren alde daudenen arteko lehian. Erasoaldiak ez dira eten, ez da etengo ere. Horrexegatik dugu gure proiektua berritzeko premia, gure konpromisoak berritzeko premia.